Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets, aurrekoan etxean pentsatzen honintzan, eta ez nintzen goatzen noiz eta nola hasi izan guzti hau. Gure arteko tarotaren kontu guzti hau. Goatzen naiz 2008an hasi ginela tarotarekin, eta goan dut niretzat, nolait, Alizia Untxitxurian atzetik zulotik erortzean bezala izan zela, bakizu sensazio hori. Ordutikan, 4 urte da honeko, eta egia esan izugarri ikasiet. Eta gian ikasi baino esagunuke begira apur bat aldatu diala honek denak, ez? Bakizu, beti bilezan izela, alde batean, zein bestean, superarrazional edo bestela sorginei bisitak egiten nire kontutaz itzaiteko eta pixate arazoke bazteko. Eta nolabait esagunuke errekan bi egiatan ibili izan izela, ez? Gero denborakin kontatu naiz agien etzala horren garrantzitsua zein egietan emilen, eta importanteagoa zela, ubidea bera, ez? Hau da, Anariri kopiatu diodan referentzioa zeren Anarik epatzen zuen euskaren inguruan nola ez den horren importantea transmisio bat hizkuntzarena baizik eta hizkuntza mugitu alizateko bideo bat egotea, denbora guztian, ez? Eta sensazio horrekin bat egiten, ez? Baina, tia, esan bezala, ez naiz goatzen nola hasi genuen guzti hau. Amaitxik, goatzen zehazu? Ni goatzen naiz, tarota nik deskurritu nun zurekin loturaikin gabe. Deskurritu nun, kasualidadez, Instagrametik jarraitzen nun tipa bat marrazten zula eta marrazki eietatik hasi zen taroteko kartak marrazten, hortik piztu izan interesa, eta behin kontatu nizula, lotxatikola, bakizu, armairutik atetzeko zea bat izango balitzu bezala. Eta zu bat, eta botako zen izkian kartak ezagik zer, inizun tirada bat, nire txian, goatzen naiz. Bai. Goatzen zean nola zen tirada? Ez. Zen ikuatzen dut, gaina, goatu nahi zena duela gutxi da, nik tiradaiek apuntatu izan itula geho ikasteko, eta apuntatu da. Egitan? Bai. Ostia, benin baradu horren, hemen, azaldu nago. Gauza interesa, goatzen naiz dikartu batzu ez, eta bastante kuriosua da, atzera begira, hor zer azaldu zen. Vale. Eta gero podcast hau nola bihurtu zen, pixkat, genekinako olako zerpetin berretan nula, fantastikoa garrelako. Vale. Eta, hemen gaude. Bigarren demoraldia? Egia. Halaxe hasi genuen irratxe hau, eta horrelaxe hasten dugu bigarren demoraldia, ze poz amets. Larraitz otazo teknikan eta amets eta egoitze mikron alde honetan, hau alderantziz da, ongitorri. Amaiera bat eta geroko deskantxutik atera zaitu zerbaitek gaur. Agendaren agindupean pasatzen ditun azken hilabeteak, zartako batek gaut izizun arte. Orduko hartan, etenaldi bat behar zenuela erabakizuen gorputzak. Bakizu, buruak ez bazitu gelditzen, normalean gorputzak bere erabakimen askez akabatzen ditu zure hiperproduktibitatea sezinerako grin, gogo, dinamika eta alak. Egia, denbora bat zen eraman lan gehiago egiten, lagunei gehiago egiten iskin ematen, familia akaso pasako naiz gehiago egiten itotzen. Baina, baja albuze bat eta gero, gogoa eta gorputza berrosatu zaizkizun honetan, kafeinaren naiz izan ditekeen grin biziz behiratzen dituzu egunari. Gaur hasten da zure bide berria? Amets, ez dakizu ze poz daukaten berriz ere, alderantziz ere izultzeatikan eta bigarren denboraldi honi hasiera emateatikan. Gaurko karta bateko bastoia daukagu. Poz kafeiniko bat. Poz kafeiniko bat, eta gian, bada karta bat neri suarekin lotura daukana zuzenean, eta neri asko gustatu izan zaidan abeti,
pasioarekin dakalako zer ikusia. Hasiera pasio txu batekin, zuzko hasiera batekin. Eta gian gaurko lehenengo atalonetara baita energia hauek hartzen dut, ez? Zer da bateko bastoia? Bateko bastoia sormenaren, ekimenaren eta hasiera berrien irudia da. Karta hontan, hodei batetik esku bat agertzen da, bastoi bat eutxiz. Eta horrek aukera berri bat, eta barneko potentzialaren pizkundea adierazten du. Bateko bastoia sorren proiektuetan, lan berrietan, edo bizitzako bide berrietan lehen pauso emateko momentua dela adierazten du. Karta honek, norbere buruaren ganako konfiantza eta pasioz jarruteko deia egiten du. Basikamente, ni naiz. Ni zu gaur edo? Ni naiz, esango nuke, ni naizela bizitzako momentu askotan, igual gero eta gutxiago, eta bizatzen da pixate, heldutasunaren pragmatismo zikin hori, baina banaiz ni. Osea, ni naiz askotan pasio hutsa, eta uste karta honek, edo karta honen energia askotan izaten dela nerekin zentzu positiboan. Bai. Bueno, hasiera berria dira, goitzak esan bezala, arkano nagusia ikusi genituen horreko denboraldian, zerotik hasi, aldi honetan batetik hasten gea, ez dago zerorik, eroa da zero bakarra 78 kartetan, eta aldi honetan ikusiko duguna da bastoien palba. Eta egoitzak esan bezala, bastoien palbak zer ikusia du sormenarekin, aldaketarekin, badauka suak ematen duen gasolina hori da, edo gauzak aldatzeko eta aldatzeko gaitasuna du palonek. Hori da, agian esatea, denboraldi honetan 14 saio izango ditugula, batetik 10 eta gero... Gero, atardera ziren bat... Bai, printzipioz, oinarren 14 saio, batetik 10 eta gero, txota, zalduna, erregina eta erregea. Hori da, 14 saio. Paloak dira batetik 10erako karta daude, ez da gure barajan bezala, hau da 8 eta 9 badaude, eta 10, alegia. Eta gero ditugu, 4 gorteko karta, goitzek esan bezala, erreginak ere badaude tarotean. Eta aldi honetan ere egingo duguna da zenbaki bakoitzak arkano txikietan badu esan nahi bat. Arkano txikiak, arkano nagusiak azaldu genuen bezala badira bizitzako momentu transcendentalak edo horrela, eta arkano txikiek badute egunerokotasunean gertatzen zaizkigun gauzekin zer ikusi gehiago. Azpitik edo lotuta egon daitezke erabaki garrantzitsuak edo bizitzako momentu importanteak, baina orokorrean egunerokotasunetik gehiago, egunerokotasunekin zerikusia duten irudiak dira. Orduan, batek, noski hasierak adierazten dituzte, da potentzialidadea, horregatik daukagu esku bat ateratzen dela ez, inondik ez, odeia artetik bezala, bizitza bat baten aukera bat ematen dizu zerbaitetarako, eta energia daukazu bere egoera puruan ez, bola bat izango balitz bezala energia bola bat, kasu honetan sua, eta oso suak oso konotazio positibo bat du, bai? Daukazu motivazioa ikusten duzu bide aurrean eta gaitasuna ikusten duzu badauka ekintzarako eta ez mugimendurako sormena hortik dator, badator pasioa ere ez, izan daiteke horrekin guztiarekin du lotura. Eta orduan bai da oso hasiera gogotsu bat eta ilusioz betetakoa. Bai, nigotzen ez hasieran tarota zitziten zenean kontatzen zenela baita ere palaokoitza bazukala bere energia iraupena, ez? Eta bastoiak omentziela energia iraupen motzen azaukaten karta, nola baita, ez? Osea, pasioz betea hasi dezakegu ibilbide hau, baina pasioa den formatiberatik ez du asko irauten, ez du betiereko indar bat izaten, agian urrek badaukate izara hori gehiago ez. Bai, ataretan zer jungo igual pixka dau gehiago sakontzen, bino bai daude. Sua eta haizea, hau da, bastoiak eta ezpatek energia maskulinoak simbolizatzen dituzte, eta urak eta lurrak edo kopek eta urrek simbolizatzen dutena dira energia femeninoak. Eta hain ikan ez dut aurreratuko, baina ikusiko dugu nola suak aurrera egiten duen enean, bai, oso hasiera polita ditu, baina ikusiko dugu zer gertatzen den suarekin, zenbakietan gora goazen enean. Bai, hori da. Eta, hau mundura jetxita. Nolako izango zen karta. Karta hau, esaten da tarotaren let's go moduko karta bat dela. Osea, enblan guazen, aurrera. Hasiera berriak, sormenaren pizkunde eta aurrera esaten dizun bulkada bat. Pentsatu, abur bat goizeko kafea hartu eta bapatian burua etortzen zaizun ideia hortan. Bai, hortan. Badabidez, gaur gimnasiora puntu egunez, edo ogia egiten ikasikot, edo zerratik ez puntu ikasten hasi. Ez, horrelako energia moduko hori dauka, ez? Hori da bateko bastoia. Bai, urte berria hasi dugun nenean, hain mundu guztiango da energia honetan hasiko da gauzatzen apuntatzen, ohitura berriak hartzen... Bide berriak, ez? Horrela azten dirako, bide berriak motivazio eta pasioz beteak. Claro, ni adiez, goatzen ez, Unibertsitate Barrartu nunean, elementu klabetako bat izan zen pentsatzea eta aitortzen ere buruari honako hau, zela. Ez dut motivaziotik edango.
hau da egiten daiten autu bat, eta ez dut motibatu egon behar hau egiteko, baizik eta da helburu bat jarri daitena nire bururi asko pensatu ostean, eta orduan ez dut behar, edo ez dut nahi motivaziotik edan soilik, zene motivazioa bator eta badoa. Eta orduan ez, motivazioak ez laguntzen proiektuke gauzatzen, ez? Baina, bueno, energia hau dauka karta honek, motivaziorena, pasiorena, benga bai, ingo eta hau ez da izar, ez? Bai. Claro, esan. Ez, garrantzitsua da, hau da, badute bere trampa, hasieran indarra daukazu eta dena ilusioa da, ikusiko dugu, ez? Karta desberdinetan zehar, baina bastoiek edo suak badaukana da indarra handia eraldaketarako. Claro. Eta izuna piztu. Gertatzen da, gero, agian beste energia batzukin astu berda ez baduzu nahi, ez zer ezean gelditzea, hasiera hori. Horia. Beste adibideat, ze izango zen karta hau. Demagun astarte gau dela eta serie bat ikusten naizela, ez? Eo zen, telebistan. Ta batean pentsatzezu, ta zatik ez nik iten serie bat? Zatik ez? Ez uste guztoko mundu hau, tal, motibatzea historia kontatzea, zatik ez egiten, hauxe da bateko astoia. Gero, karo, lau egun pasa eta ideia zen jartzen zea. Baina buruan bueltaka da biltzun galdera nola jazten idei bat. Hauxe da bateko astoia alderantziz. Hau da, astea eta esatea, ostra. Tresna falta ditut. Hau agien da, aztiarekin alderatuta dagun desberdintasun handietako bat, ez? Aztiak baditula tresna guztiak bere baiten da potentzialitatea da arkano nagusia, evidentemente, eta badauzka tresna bere baitan energia guztioi garatu alizateko. Ez daukana da materialtasuna. Baina karta honi daukana da motivazio, hasierako motivazio zu txiki hori. Baina gero ez daukana da jarraitu alizateko beste elementu esanguratxo edo pisutxurik, ez? Orduan, klaro, gertatzen dena da, behar dugunan astu beste karta batzukin, zeren bestela hortxe geratzen da, pasioa. Eta zuzen ere aztiak elementu guztiak zituen. Hori da. Bateko guztiak, aztiak kontrolatzen ditu. Jo, eske jarriko nuke gustora nemen kardan ikusteko zelekutan ditu metitu dena me gainean. Bueno, gaur zakau. Bai, zakau. Beste adibide bat, eta ja azken hauzet. Oporretara jotea erabakitzezu, eta bazoaz kanpinden da berri erostea. Antxezuaz. Pozik, kotxe hartuta, zaizer, dena bikain. Baina eritxizearen momentuan oartzen zea ez tezula ideiarek nola montatu kanpin hori. Eta gaina kanpin bat izugarrizko barilla pila dauzkana eta estruktura ultra estraño bat. Hori da bateko bastoia realitatean. Energia badaukazu bai, baina instrukzioak ez dituzu ondo irakurri. Edo lagun batek galdetzen dizunean, bakizu ze izan egiten, eta esatezuzuk ez, baina badaukat bastoi bat, ez? Badaukat energia hau. Bateko bastoia funtsean honen antzeko zerbait da. Zer pasa daiteke isa egite mali maet, oda, zer pasa daiteke ez dakize gauza egite bat, ez dut eri, baina ingoet. Eta atzutan hasiera bikain, baina bukaera, ikusiko da, ez? Bueno, lasitzen raiaz gerra mugimendua. Bai, noski bai, ez. Zalantzia, bai. Si ez deu kontraiten bainan, jakimaitaren energia honen mugatzen zuian. Eta, erabakite demoraldi honetan, adibideekin segika pelikula ekarriko ditu dela. Vale, ados. Hainbat pelikula, ondoritza izu amets. Ados. Bai, vale. Adibidez, hau izango zen, bateko bastoia dauka pixat energia Ameli. Ameli. Vale. 2000 bateko pelikula da, frantsesa, eta hau da Jean-Pierre Jeunetek zuzendutako film bat, zeinetan Ameli Pulanen historia kontatzen da. Bere ingurukoen bizitza aldatzeko grina sentitzen duen emakume gazte bat da. Eta bateko bastoiak sormenaren eta abenturaren hasiera simbolizatzen du, eta Ameliren bidaia berriak eta bere irudimena argi islatzen ditu zentzu hontan, ez? Eta beste adibide bat, adibidez, Espainian estatukoa, 2006koa. Volver, Almodovarren filmak emakumeen sendotasuna eta haien bizindar erakusten du. Bertan, Raimundaren bidaia eta bizitzari berriro ekiteko prestutasuna bateko bastoiaren adibide bikaina da. Bai? Sormen eta bizindarra berriz pizten ditulaik. Eta beste bi adibideo lamotzean, adibidez agoltzake Billy Elliot, da gala paso egiten du adibidez boxeo ikasteaz eta errepente sartzen da baletaren munduan, daka bulkada bat hori egitera ematen diona ez. Eta beste bat izan daiteke frantses estatuko eta estatu batuen artean 2010an egindako La La Land. Zentzutan agertzen den, jende bat, gaztea, zina dagoen bere etorkizunaren bila eta bilego zifroak egiten ez, sormenetik entabar, lortu alizateko. Ez dut ikusi La La Land. Ez. Amets pelikula asko ez dut ikusi pelikula asko, Zuk. Hombre, noski ez ditut munduko pelikula guztiak ikusi. Ez, baina, joder, a ver, denak ez, baina klasiko batzuk igual. Bueno, klasiko, a ver, La La Land, klasiko, ez diazu ez. La La Land, klasiko. Ez da tila pietera zituen amets, oza, ez esan ez, nikan. Klasiko, baina, bueno, izan zen bere momentuan como hype-pat. Hype-pat, Titanic ere, eta ez dara, en fin. Ez du ikusi Titanic? Bai, ikusi dut, baina pelikula, bueno, ya está, enaiz hartuko, jende asko jarriko zegala kontra. Dena den, bateko bastoiak eta bateko guztiek potentzialitate erakusten duten zentzu honetan, esaten digutena da, mezua positiboa da. Eta esan dizutena da, bidea badagoela eta aurrera egiteko. Eta
egin dezakezula. Gero beste gauza da, gero energia horrekin zer egingo dugu, bai? Baina hasiera bat da, eta energia positibo bat da. Eta esan dizuna da, proiektu berri bat abiatzeko gaitasuna daukazula, sormen lan bat hasi dezakezula, harreman berri bat izan daiteke ere bai, bateko guztiak daude lotuta harremanekin, ez batek ezik agian. Igual, bai, bateko... Ez batak terrible, ni denboraldi hori ingo nuke saltatu. Ez. Hola, salto. Bateko ezpatak agian justo kontrakoa dira. Justo korte. Baina batekoek kasu honetan izan dezakete, erakargarritasunetik edo sormenetik ez sortzen den harreman batekia da, bata oraindikan ez batekoa dela, individua dela eta bikoa daukala dualidadea, baina izan dezake harremanekin zer ikusia. Eta izan daiteke ere norberaren urrats berri bat, etapa berri bat, garapen prozesuan aukera berri bat. Eta kartonek esan dizuna da, bai, egin dezakezu hasi bidea. Zepolitaian, eko kartak. Zepolitaian. Bale, orduan, sintesian. Izango ziren, hizklabeak izango ziren. Hasiera berriak, sormena, ekintza, potentzialitatea, elementua sua, sua gori da honean, eta kolorea evidentemente zein ezpada gorria. Guatzen ez da gaitu genula demoraldion hasieran ze kolore emango nioken bastoi eta nik izaten nula berdea. Bueno, ez, gorria, omen kolorea. Baina ikustezagun bide berrien kontu guztionek nora garamatzak gu. Bueno, ekarri zut, Faneka eta Guada taldearen kortina bestia, ametxek badakizuenez egiten du beti apostua ekartzeko abestiak zentzulotura zuzen haugaten gaiarekin. Nik egiten dut hautaketan egiten forman. Eta gaitzaki badiatzen zuzateko lotura daukalak kartarekin. Kartanen lotura da, emandio da lotura da, niretzako daukala karta abesti honek. Energia bat, zeinak abia puntu edo bide berri bat irikitzen duen. Da goizean goiz, honean esaten, zeingot nik gaur, eta edo zeingot nik urrengo egunetan edo urrengo hilabeteetan. Energia hori dauka. Nakameste aukera bat, baina hori karriko beste batako. Baina nahu gustatzen zen pila bat. Bide berriak, amets, zemaetan egontzea bide berri baten atarian. Maiz, askotan, eta suposatzen dut mundu guztia, beste gauza da, autoiek hartzen dituzun, edo, bai. Bai daukat, honekin hausnarketa bat, eta ez dakit den karta honekin edo bastoien txotarekin, bino azken bolan... Ekaslearen energia akana, ez? Bai, bino, bateko bastoian ikasen nuke, nire buruan behintzat, bateko bastoia eskuan dauka. Vale. Bastoien txotak. Vale. Orduan, bai garatu gana da, edo bai sentitzen naiz aurten, hain naizela gauza asko egiten, berdintzait yoga, plaza dantzak, ezakizer, plazeretik epaitu gaben ere burua nahi duen esan da. Ez, batzutan helburu argirik izan gabe, nahi dudalako, disfrutatzen dudalako, eta gero horrekin ikusiko dugu, zer edo nora. Eta batzutan erortzen naiz, eta horregatik esan dizun ezakit txotarekin daukan lotura, baina batzutan baditut horako pentsamenduak, adibidez, dantzak badauka zerbait, nahi betetzen haula pila bat. Eta pentsatzea hor frustrazioetan nik zergatik ez dut txikiagotan aukera izan, zergatik ez nahu inork ikusi dantzatzen eta esan du, dantzara apuntatu behar dugu, mesedez. Bino, garduan nintzen hasi, bino, aurten hasi naiz, eta pozpozi nago. Bigazen dut esan bat, dala, zaude ontxertan, 30. krisian eretzako izan zen momentu horretan. Bai, krisi dut lartzen da. Hola izan da. Ez du krisi bezala, bizi. Aukera bezala, eta ez krisia dia guapoak ere, bai. Dia supererlatzaiak. Ni gara hortan asintzen ditzen gauza berri pila bat, ordurarte egin nenitunak, zeren enakan denbora, enun jarri erreta, esan, zerratian ez dago egin, eta asintzen egiten. Hori batetik eta ero, dantzaren kontuarekin iruditzen zait, asetzen dula pila bat guk guztiz abandonatu daukagun arlo bat dela gorputzarena. Ez daukagu ez ezia, ez dakigu komunikatzen gorputzarekin ez da izer. Eta bide errazena horretarako da dantzaren bidea.
Hau da, kontzientzia hartzearen baitare, beste lenguaia horietaz, horrek sortzitun sensazioez, eta bar. Oso burun bizi naiz, eta dantza egiten izan detenetan, baitare sentitu izan ditula, onela egiteko ongizate sensazioneko potente bat ez dena, honean lan mentalak egiten, ez? Lan fisiko gutxak egiten. Hau, bueno, berez bai, kopekin lotuko nukenik, bino, Zer? bakizu, ez dantzan kontua. Bino, hau hitzein izan du jende gehiokin, badaukat lankide bat, eta suarekin ere, gaina sua, hitzein izan dut, asken bizitzan, igual dantza egiten sentitu naizela. Osea, konektatzen zunean dantzan zaudela eta berdin zaizula, osea, da, baita, igual ez du zure gorputzarekin, ez, zure gorputzak daukan mugitzeko gaitasunarekin besteekin, ez, komunikatzeko daukazun gaitasun horretatik, guztiz. eta, bai, osea, zaude, ezakit nola esplikatu, ez zaude, eta oso sensazio, bai, oso aske sentitzen naiz, momentu horietan. Baineko nuke egin dantza. Pila bat. Bueno, bide berren kontua. Aipatuzu, bai, egontzeala azken urtean bat zaudela, zean bide berrin aurrean eta barre, hori garatzen, baina ez tegazu sensazioak gaur egun gero eta gogo edo behar handiago daukagula bide norabide edo aukera berrietarako. Hau da, nola daite berritasuna bilatuko bagenu une oro bezala. Bai. Zuk daukazu sensazio hori. Bai, klaro, zure galetzen izut. Vale, baina botazuk. Ni dauka sensazioa ez daukagula nolaite daukagun hori desatxeina izan da ere zaintzeko joerarik, edo joera handirik, edo horretan korapiatzeko gogorik. Eta iesaldirako joera bezala ikusitu bide berren kontu hauek askotan, badakizu? Bai. En plan, ez dakit, dudan bizitza gutxiz rutinario da, eta berret aldaketa bat, eta derrepente da bihurtzea ez dakit zer nolako ez dakit zertan, ez? Urrutik ontxorrak amalau. Bai, bueno, esasen batzutan batzutan edo asko da, ez dakit, bide berriak ematen zaituzte leku plazenteroetara, eta leku zoragarrietara, eta batzutan beste rutina batzuetara, zentzuak bagian badira rutina, baina ez dira aurrekoaren igualak, zeren bestera batera osatu dituzu rutina horiek, orduan, baina badagola, zahar berri dikotomia moduko bat, edo ez, bi mutu horroiek zeinetan jazarra dena ja, ematen du galbidera dijoala eta ez duzula zertan zaindu, eta bedera berriaren bila jutea, ez? Como, ez dait, neokrazia moduko bat, bakizu? Gaude energiaren oso alde desberdainetan, nina positibotik bizitzen zaude bere aurrizkoak ikusten. Aipatuko dut, ingo dut Ana Milanen aipu bat, Shakiraren aipu bat egiten. Eta da, erratz berriek beti, errazten dutela oso ongi, esaten du, Shakira kanta batean. Todo escoba nueva siempre barre bien. Eta da, ez, beti gauza berria ditugunean oso horretxa dela hoiekin ilusionatzea eta idealizatzea, eta hau nahi pasazitzaidan bidaiatzen, jo nintzenean. Ikusten da momentu bat, zaude... Eskozian? Eskozia, bukatu nun Lisboan. Bueno. Eta gero hitz egin dut bidaiatzen duen, ez bazoaz toki konkretu batetara, badao, ez, idealizatzeko joera bat, da zaude hiri berri baten, hiri berri horretan zaudenean, edo herri berri horretan zaudenean, dena da, potentzialidadea dena da, ez, gauza berriak ezagutzeko aukera, ez, erromantizatu dezakezu ez berdin zait hizkuntza, kultura, eta bestea, eta astentzeanean, egunerokotasunean bizitzen, toki guztietan bezala gauza txarra daude. Eta tokiz-tokiz daudenean bidaiatzen, arriskua da, ez zaudela benetan inon, zaudela ja urrengo, zure urrengo geldialdia idealizatzen, eta ez zaude bertakoa bizitzen. Bai. Ni gero eta gehiago nago justo bertakoaren, ematen de persona tradizional, supertradizional bate, ez da hori asuntua, baina oatzen ez aurreko denboraldian baita ditzen genuen asko, bueno, kritikatu enun kapitulu batean bidaiatzaren kontu guzti hau, eta dio zentzu horretan, nago como, ez dudala nahien beste bidaiatu fizikoki, baina nahietela bidaiatu komunitatea sortuko duen bidei batera, bakizu, lekuan bertan. En plan, zure... Bidaia espiritual bat. Bai, bidaia espiritual bat, hori da. Es como, bai, sasaiatuko naiz, edo gogoa, edo grin fuerta dukat, hortarako, hau da, komunitatea sortzekoa lekuan bertan, hau da, ez abandonatzekoa gu ditugun, dagoeneko bizitugun espazioak, eta esan sortu barritugu berri, eta ez, como, bueno, daukagu, ja, egitura moduko bat, eta ni nagoren txertan indar batekin, edo gogo batekin, horiek iraldatzekoa. Ez dute jende bultzatu nahi bintara, porque oso gora dela jende askorentzako, eta violentzia asko dagoela ez aizer. Me usten dut interesantea dela, bidaia hori, niretzako bentsat momentu honetan, interesantea izan daiteken zerbait dela. Ez abandonatzea eta horre gotea bide berri bat abiatu beharrean. Hor aplikatu dezakegu bateko gaztaiara, bai? Ja, zagit. Ze emozionante eta intens. Bueno, dena den...
Bateko bastoia badauka, ez? Norabidea jarri dezakegu eta norabidea iparraldea izan daiteke. Bai, Simbolikoki edo literalki. claro. Goaz iparraldera? Bai. Goaz iparraldera. Bizitza oso bat eraikita tokatu denaren gainean urteak aurrerantza doazte ez dakit joan nahi dudan norabide berean. Urtaro egunak igaro aspaldi ez dakitze argi den sartzen iluntzen. Emairaz eskuet etorri Rima guztiak zuzentzen dire norabidera. Zatoz iparraldera. Gordeko dizut etxe bat eraman azazuzuk oraindik iparralderago munduari buelta emateko sekula iparra galdu barik beto. Edozein lekutan nintzake berteko bertan jaio banintz ta ikusi nahi ditut guztiak sentitzeko nire bertsioanitz. Mila 1984an Markina Xeminen jaioa. Kazetaria, sortzailea, bertsolaria eta idazlea da Nerea Barzabal. 2016an Txakur Gorriak taldean hasi zen sortzaile lanetan Malena Benabar, Marini Arbeo eta Anera Bakarekin batera. Tarduko haietan hainbat lan egin zituzten marrazkilaritzan, kazetaritzan eta idoigintzan ere, besteak beste. Bere kabuz, bertso munduan dabil oso gaztetatik. 2016an eta 2018an Bizkaiko bertsolari txapelketako finalista izan zen eta 21 eta 23an Bizkaiko bertsolari txapelketako garaia. 2022an, Bar Gloria, Susak argitaratua 2022an, izeneko leberria argitatu zuen, zeinan Gloria Tabernaren bueltako pertsonaien minak, ezinak eta esperantzak kontatzen diren. Ta hau, 2024an, Konsoniren eskutikan argitaratzen da gazteraz, Arrati Hidalgok gaztera ditzulia. Kaixo Nerea, ongitorri alderantzizera, zer muntzaude? Kaixo, eskerrik asko gonbidatzearren. Oso ondo, oso pozik zuekin. Bueno, alderantzizea, oain etorrizea, bino lehen denboralditik aipatu zaitugu. Hain zuzen ere, oain gaude bateko bastoietan eta Arkano Nagusien lehenengo kartan aztian, magia hitz egiten aritu ginen, eta fantasiaren aldarriaz, eta hauek nola txertatu ez, gure bizitzetan eta bar. Eta horren aitzakian edo 2021an Bizkaiako bertso txapelketa finalekoa ez, bai, abestutako hasierako agurra jarri genuen, agurro magikoa. Eta gerora enteratu ginen, edo gerora deskurritu genuen, baduzula harremanik tarotarekin, eta taroka izeneko jolasean sorkuntza prozesu horretan edo parte hartu duzula ere. Hortaz, hasteko, zer harreman daukazu tarotarekin?
Ez oso aspaldikoa, baina zeharka bai nahiko ancestrala, gure etxean beti onda taroteko baraja bat, zarrena bintzat, Dalik diseinatutako super polita, nire amaren baraja bat da oso brillante askinetatik, bueno, super baraja polit bat, baina azalpenik eta etzekarren ez umetan zabaltzen nuen da enuen oso ondo ulertzen, baina gero ere itxi zen Osoren tarot terapeutikoa nire amaren etxera dela beste tarot hau, eta honeia bazeukan azalpen luzeago bat eta bar, eta sinitzen neure buruari tiradak botatzen, ez dakiz zer, interpretatzen, eta marrazki super polita zeuzkan, eta desenteko engantxea harrapatu nuen baraja horrekin. Hainbeste zuek aipatu zenuten agur magikoa Harry Potterrena, baina inork ez dakiena da, amaierako agurra, urte hortakoa, okerrezpanago, arrakalak loratu, beste agur bat, hemengo karta baten inspiratutako agur bat dela, bai, eta da, justo hau, eta goratzen naiz, finalaren aurreko asteetan pila bat, konpulsiboki botatzen dizkion tiradak nire buruari, en plan, mensajea behar dut, ez daukasunean ez dakizunean zer gertatuko den, behar dituzu belduleko, eta nirea izan zen tarota, erabat, eta geratu nintzen irudi honekin, nolabait, hori, hasiak berak ez daki zertan bilakatuko den, baina prozesu bat bizitzeko prest dago, ez? Oda, hasia prest dago. Orduan, horretan pentsatzen nuen, eta horrela, etorri zen amaierako agur hori, oda, 8. arkanoa, indarra, bez, balor dauka izena. Baina erabat zeharkatuta. Guzti zeharkatuta. Inok ez daki, baina deseatzen nengoen podcast honetara etortzeko. Zengi, gaur egumenikan botatzeituzu karta, badukazituraik. Igual justo guztiak galdu xamar nagoenetan, eta gero batzutan aztu egiten zera, hor dago tarota, arazo guztiak horre konponda daitezke, baina aspaldiztu bota, gero igual bota dezakegu bat hemen, zuzenean bat. Vale, gero bukeran zuzenean bat botako dugu. Galderatxo bat, taroka batu dugu, baina, nola heltzen zaizu proposamena taroka egitekoa, bertan parte hartzekoa eta bar? Hau berez etorri izan Atopiako jende zoragarriaren bidez. Atopia izan zen rol jokoa asmatu zuten, eta horko jendea Talaiosekoak, Beñatirazuegi, Txerren eta abar. Hasi ziren pentsatzen, taroteko baraja bat kristona izango litzatekeela euskaraz, eta gero gainera multidisciplinarra balitz, hobe, funtziona dezan jolas bezala, dixit bezala, errimatzeko, ez dakiz zer, orduan izendatu genuen tarot joko bersoterikoa, eta nolabait euskal kulturan disimulatuki sartzeko esoterismoa, baina euskararen eta bertsoaren mozorroaren azpian. Orduan, taroteko baraja bat, balio duena, tarotean ez jolasteko eta oso jolas divertigarria dauzkana, baina baita balio duena tiradak egiteko, eta txakurgorriatik Malenek eta Marinek diseinatu zituzten kartak, eta oso prozesu polita izan zen. Eta zuk ze karpen nintzen, bertan? Nik egin nuen tarotaren parteko nahiko azalpen laburtua edo karta bakoitzaren esan nahia buruz gora buruz bera, eta arkano nagusietako bakoitzari bertso bana jarri, esango dugu. Piskat esentzia oso harrapatzen duena. Eta gero errima proposamenak karta bakoitzarekin, azken batean delako errimekin jolasteko karta baraja bat baita ere. Hori da. Esplikatu diguzu nola funtzionatzen duen jolasak berak? Diotzeren dago tarotaren partea, gero dago errimen partea? Daude, tarotaren partea, eta gero daude, okerrezpanago, 3 jolas mota, modu kompetitiboa, kooperatiboa, eta, ez dakiz zer, 3 jolas modalidade. Azken finean da, bakoitzak zer ikusten duen karta bakoitzean, demagun, zuk hartzen duzu mundua, nik hartzen dut eroa, eta hemen ikusten badut adibidez kaiola, nik botatzen dut kaiola. Orduan, zu lortu behar duzu zure karta hortan hola amaitzen den zerbait aurkitzea, eta honen gainean bota, justifikatu ala izateko kartari gabe geratzea amaiera. Imaginau, borza ikusten duzu hola errimatu dezakena. Bola, hori da. Nik esan etzak, baina ez dago bola, orduan justifikatu beharko zineake, da pixkat hola, egin daiteke rimatu gabe baita ere, egin daiteke pixkat nahi den bezala. Eta era parte dixit bezala erabili daiteke? Hori da, historioak sortzeko bata bestearen gainean, azkenean, naizta badagoen tarotan iruditeria tradizionalean oinarrituta,
pixka libreago ere jokatu zuten, balioz esan beste gauza batzuk ere egiteko. Ni konta bezu sekretua dela 2023 hasi nun, oza, 2004 hasi nun, tarokako kartekin botata tira bat. Bai diozu? Enez, dauzkate lagun batzuk, izarran. Bai. Eta negon superkrisi existenzial supertutxo batean, eta botalitun kartak, eta izan zen super guaia. Bai, argigarria izan zen. Bai, lagundu zian eraki hartzen, eta lagundu ditu urtean zer ere bai. Bai, bueno, izan da, el 24 izan da, oitala izan da neko, bueno, urte bat. Urte bat. Bere, joder, izan da pisutxua bastante. Eta bai, bale izan zian. Así que, ze guai. Gomendatzen dugu, erostea zaiten dikan erosi daitezke, ez? Nik ez dauka ni aurreko nintzen apuntu erosteko. Ja, nik hau gaitot. Ja, egon da durako azokan. Ja, bai, ikusi. Donostin egian bada, o denda bat, ebla, liburu denda. Bertan badituz, ezakit dituzten, eskatu bertzun eta iristen dien, ezakit saltzeko dituzten momentuan, bino... Bai, baduko gorendik estok bat. Eta denda esoterikoan. Bueno, izan bar dugu. Bai. Hemen bada, aldaketa txiki bat, tarokan, normalian, bueno, edo guk ikusko ditugun palotan, izango dira bastoiak, kopak, ezpatak eta lurra, tarokan erabaki da hauek aldatzea, haizeak, olatuak, argiak eta harriak. Ezakit horren atzeko autua, badakizun... Berez antzeko oinarria dago. Osa, haizeak ezpatak, olatua ura pixkatzen desberdintzearen sua argia, baina bai, ekipoak errazteko zen bakarrik. Eta egurra harri bihurtu ez. Horiak, egurra harria. Zer harri. Lurtarra. Vale. Eta zein auto estetiko dago honen dela natzea? Esan dezu ez, igual apur bat tarota oinarri, baina baitare lausoagoa apur bat beste gauzetara baitare lotu alizateko. Hori da, bai, eta gero pixka bat figura androginoak baita ere arkano nagusietan, edo pixka difuminatu ama santua, baina izan deteke beste edo, zer ezakit, gauza sotilak, egon ginen pila bat irudi ikusten, pila bat referentzia hartzen, eta uste dut Malen eta Mariek superlan polita egin zutela azkenean, ez dakit. Eta gero bakoitzaren, bueno, koloreen arabera ere pixkat demagun hau, baldin bada, bueno, oso kolorek adirazten dizute zeo zer pixkat tristetxoagoa izango dela, edo, bueno, familia bakoitzaren kolorea urtsuagoak, argitsuagoak, egin zuten animaliak eta persona difuminatuak, hori da pixkatu oinarria. Kuriosidadez ez zukatzu jakingo, ama santua guk berri zendatu genuen. Horrek izan genuen, berez, oida, amandregorena ditu genion. Amandregorena guai da, bai. Ez da mandragora, pixkara, mandragora. Zalantza izan genuen, hor santua sartzia da, berez, asmoa zen, beste karta batzuk ere berresan naitzea, baina gero amandregorena bai aldatu genuen, eta beste geltu ziren hortan. Gure hongi hortan zalantzan da, ez gendun, bai, ezken horrela geratu zen, baina bai, ez den jo, golpina zitalda ezakegu are gehiago, baina bai. Bueno, lehenengo karta dugu hau bastoietan, eta hasiera berriak esan bezala simbolizatzen ditu. Nola iten zaio aurre hasiera berri bati? Suposatzen dugu askotan eontzela horrelako egoeretan, eta bertsogintzak ere naiz eta prozesu bat duen, eta etapak desberdinak egongo dien, askotan ere sorkuntza prozesu honek badu ez, maiz igual hasierako puntu horretan edo abia puntu horretan ez, egoteko sensazioa edo azken finean nola prestatzen da nerea hasiera berritarako? Behar bada justu bertso saioetan aldiro da hasiera berri bat, eta aldiro izan dezakezu krisi bat saio horrekin, edo oso pozikatera, edo oso gaizki, orduan da, egun baten barruan bezala bizitzen dira hasiera eta bukaera guztiak, naiz eta gero faseak luzeagoak izan, ez? Baina badago nola baiteko, bueno, autokonfiantza eduki behar bat. Ez dakit, bertsoak zerbait erakutsi badit da, fedea izan behar duzula prozesuan. Osa, ematen du txorra bat, baina da, benetan. Osa, batez ere, igual libreko saioetan, ez? Ze, jaialdietan edo gai jartzaile bat dagoen lekuetan, mintzat badaukazu konfiantza, gai jartzaile horrek ekarri duela ezurdura bat, eta proposamen bat, da, zeo zer dago naiz eta dena egiteke dagoen oraindik, ez? Baina libreko saio batean, demagun otordu bat, daia hasten dira kafeak zerbitzatzen, ekartzen zizkibute ja mikroak, eta ez daukat ezer. Osa, ez daukat ezer. Baina badakit, 2 ordu barru, egongo dela bideo bat eginda, eta saio bat amaituta. Hobeto edo okerrago, baina egingo da bidea, ez? Orduan, askotan, utxuneak berak, parean ezer ez egoteak, badaukat tiroi bat, zaramatzana bidea egitera. Osea, ezer ez dagoenean egiten da, eta beste ari entzun da, bueno, adi bazaude eta erne bazaude bizitzan, gauzak gertatzen ari dira beti. Orduan, bertsolaria batzutan da, gauza horietan erreparatzen egon behar den persona bat, etengabe. Eta batzutan zaude blokeatuta, eta oso gaizki, eta oso gaizki ez duzulako ikusten ezer, eta zoazelako
larrituta, ez? Zaila da batzutan, psikologikoki gestioa ez da erraza, baina polita da era berean. Ze polita, oso interesgarri iruditzen zaitze, hau entzun izan diot antzerki gintzatik eta hola, batzutan estena batzuk edo, imaginatu zuk momentu batean tokatzen zaizula, negarritia momentu batean, edo iritsi ez, emozio oso intenso edo muturreko batetara. Eta aktore bati entzunion, oin naiz gogatzen bere izena, badakit Trublodeko aktore bat zela, eta beak zuk esaten zen berdina, ez? Osea, zuk lanketa baten dezakezula eta tresna bat dituzula, baina antzesteko momentu iristen denean, berak putzua bezala simbolizatzen zuen, ez? Badakizu, osea, jetxi bertzu eta konfiatu bertzu hor ura egongo dela. Eta emozio horiek hor topatuko dituzula. Ezakizu, bino inbertzu konfiantza, ez? Fedelan bat bertara jetxi eta sinistu baietzen egongo, osea, ura topatuko duzula. Era bat, eta bestela, ez da hurik egongo. Osea, espadu sinesten ez dago. Hori da, kontu orduan, ez daukazu sinestea besterik. Batzutan igual, aste dagoen bide bati, edo egin gabe daukasun proiektu bati, aste mazaraia exigentziak jartzen, exigentzia bera hori da, blokeatzen duena guztia. Ez? Ondo egin behar dut, gaizki egingo zu, igual. Osea, ez dakit. Orain dela gutxi entzuten ditzun, justo elkarrezta eta prestatzen nola itzite zenun baitare, justo barloria idaztean inguruan tabar, nola ideia bate dagonetikan ateratzen den arte emaitza, dagon bide oso bat, eta hartzen duen forma dela hartu behartzen formazioatikan, ez? Hori epatzen duzu, ez da izte izan zen. Azten da egon ez ikusten hau dena, baina bai, como idea hau de egiten arrapazaitzala guzti horrek, eta gaina espektatiba guztiek eraitsi zeren lanak berak emango dio forma guzti horri, ez? Bai. Baita ez dagoela izarretan idatzita kontu guztia, baizik eta jetxi bar dela lurrera eta hortikan abiatu dena, eta ez espektatiben kontu guzti hori ez zate mugatzaia, baizik eta ez lanean aritu eta torra sortu. Hori da, baina ze zaila dan. Eta hori igual esan nuen bargolera buruz da orain. Hain naizela, eske karta hau perfecto. Bizitzan perfecto dator karta hau. Nahi dut beste zerbaitekin hasi eta hasi naiz, baina sumatzen dut hori, espektatibaren mamua. Nola egin nuen hau lehen, egin dezakedan horrela. Hori, ari dela, erabat, boikoteatzen prozesu guztia, eta batzutan nahiko nuke berriro 10 urte eduki eta ezerrez jakin, ez? Osea, azteko berriro errazago salto egiten eta jaisten jaitsi behar zenen lekura, ez? Baina bai, prozesuan sinestea, osea, erretzaten da, batzutan gero oso zaila da. Gero tresna falta lehen esan duzun bezala. Eta gogoa daukat, baina gero nola egiten dut, eta gero agertzen da lana, eta agertzen da disiplina, eta horren barruan utxe egin dezake ilusioak eta utxe egin dezake pasioak. Perfektu bat horre esaten izan hau, horrengo alderako dela, bateko bastuia ere bai bada, berrabiarazteko proposamen bat, eta betiren norberaren potentziala alik eta gehien aprobetxatzeko. Zeinunetan aurkitu gara, ez, gu guztiok, berrabiarazi botoia zapaltzekotan. Hau da, ze momentuan nahiko nuke esan, berrabiaratu nahi guzti hau. Ez bideo berri bat abiatu, eta igual berrabiarazi en el sentido de, igual ez, incluso ez izan aurreko esperientziak berriz ere egoteko leku garbiago batean, ez? Ez horren kutsatu guzti honegatikan. Ba, igual nik ointxe sakatuko nuke, botoi hori, bai. Eta ikusi, lehen esan duzuna dantzarekin, pilo bat gustatu zaitzen, nik ere uste dut, agian dantzaria izango nitzatekela, berez, ez, baina sartzen zara bideo batean bertsolaria zara eta idazten duzu eta pozinago hori naizelako, baina ez dut, jode, zema gauza, zema gauza hori ez diodan lekua egin, eta zema gauzak xurgatu nauten, eta horrek egin nau molde batean, nun gauza asko utzi ditut atzean, berrodanik erabaki gabe baita ere, ez dakit. Bueno, horrela izan behar zuen da, horrela da, eta eskerrak bideari, ez baita ere, baina jo, batzutan askatasun gehiago. Bai, niretzako horrela ere badao punto bat, dela, nire ustez nik, antzerkien dut urte askoan, ez dut inoiz profesionalkin antzerkia, bino, badao punto bat ere ez, lortzen zunean, gaitasun bat edo maila batzudura batetari iristen zenean, badao galtzen zu, hasieran joku bat, ez, zekan inozentzia kutsu hori galtzen da, eta exigentzia horrek edo, ez, maila horrek edo, iten dizuna azkenian, deskonexio bat, ez, benetan hasieran zenekan, bulkada horrekin, ez, osa zu horrekin nahi zuzen ere. Ez que hori da, eta nola desaktibatzen da hori, ez, ze badirudia, nik antzerkia utzi nun. Ba! Bueno, komunikatu bat, nire bertula itatzeko. Ez mese. Ez, baina ja, irabazteko eta ikasteko daukazuna beharrean
galtzeko daukasunari begira hasten zarenean, edo ez ja, batean beldurrak agintzen duenean zure movimentuetan, Bai. ez dakit nola desaktibatu. Eta ez dakizu berriro, ze hasierak daukana da, segurazki teknikoki ez dakizar, etzen nahi ongi egiten, bino disfrutatzen zen, bino hain ja, zuk zure urari ez dioz utziko egiten leheno egiten zenuna, eta ez denuke berdin disfrutatuko, osea, ez da ezin da, ez? Esan, ez dio garrantzirik emango. Hori da. Horren egin behar da igual, nahastu beste disiplina batzuekin ikasi bestetatik, osea, nola berritu odol hori, etengabe egoteko, joe. Mixturati dator berrikuntza hori, Osa, nahazterik da, beste arlo bateko tresnekin nahaztearekin, ez? Nik uste igual gauz, osea, bai da, ez? Hau Olatz Salvadorrekin itzen genuen horreko denboraldian, ez? Behar bat igual, ez? Osea, zerbait berria sartzeko edo, zehazkinean guk ere, ez? Osea, gu aldatzen goaz, eta orduan batzutan berdela, ez? Beste elementu batzuk edo berdan topatzea. Eski guztiz, bai. Nik alare uste dut nik dantzari izan bermola, Bai, dantzari izan bermola, ez Bai, leheno esan dut hasieran, frustrazio momentu bat ez, bino, bai sentitzen dut, dantza ez dudara inoiz hurbil izan txikitan, nik gogoratzen dudan dantza, nik euskal dantzak gerora entzun diot jende pila bati, euskal dantzak oso hurbil bizi zitula, nik ez ditut euskal dantzak nire haurtzaroan hurbil gogoratzen, edo ez egin nitzakeenik ere, eta ez dut uste gaina genero aldetik hor muga bat izango nukenik, ze uste dut gaina jartzen bezalako herri batean, ongi ikusiak gango zila, baleta bakarrik daukat buruan, eta bai gogoratzen dut, hau ezakit hemen esan izan dudan, baleta niretzako, nire buruan zera, nik ezin nula, mutil batek ezin zula baleta egin, orduan, enun ez da planteatu. Bino, bai gogoratzen dut, dantzarekin lotura handia. Antzerkian igual topatu nun, gorputzetik adirazteko aukera hori, antzerkiak ere mantzien askatasuna handia, bino dantzara gehoia helduagotan askotan enaiz ausartu hain zuzen ere, eta ez dut bateko bastoia hau heldu egin nintzelako ja. Osea, ni goatzen naiz 18 urtekin genuen antzestan bat, eta koreografia bat zeon tarteko, eta jende dexentek esan zian, ez? Ze batzu dantzaiten zipila, disfrutatzen zu ezakize, bakize. Eta niretzako jazen, nola hasiko nahi zoain. Eta 18 urte askea, geratzea baitzen zuzen zu, zaplasteko demogan izuke. Ongi torri krisis de los 30. Aizu, venga, egitea. Bai, ez da, egitan, osea, eske da, justo esaten izana. Orduan, muga ez ere ikusten duen 18 eta repente hain 32. Eta mairu. Dituz, oza, de repente aukera pila ikusten dituzu, da, como, hostia, zerratik ez? Bau da, bateko bastu ere bai. Lantzau eta zerratik ez. Eta ez dagoela ona izan beharrik ez da ere hortan, ez? Claro. Eskin egiten hasi naiz baita ere lago dantza xeleberre moduko baten. Biodantza. Animal flow. Vale. Eta sumatzen nire baitan, lehenengo eguna zen, eta beste guztiak, iaztigia apuntatuta zeuden da nire ezazen lehenengo eguna. Eta nire barruan, nire persona perfekzionista zegoen en plan, gaizki ari zara egiten, ez? Eta torrengo eguna eta berriro gaizki egiten nuen da, okerrena izaten oraindik, ez? Oraindik gaur da okerrena naizen eguna, 4 hilabete eta gero, baina bai jazta, osea, ondo pasatzen duzu, ez? Baina, ez daukazula zertan beti aurreratu zerbaitetan, ona izan, kendu, pasatzen zaigu mierda. Ispilua daukazute klasean? Ez, eskerrak, bestela. Zorioneko atzu, zeta antzan askotan ispilua dago, eta kerna, ikusten dituzu beste guztiak ongi dantzatzen eta zuen. Hori da. Dantzatu dezaket atzeraka begira. Bueno, zer ditzen dugu hasiera berri bat. Zer da bide berri bat zontzako? Netzako adibidez da, asteko astrena da bide berri bat. Hola xen, asteko astrena. Osteguna ez, eta larunbat ere ez, baina astrena bada. Osea, topatu izan askotan ere buruan planteatzen, venga, azte diagorre ez da izegin got. En plan de, ez da ize oso ezki joa, venga, guantaukot igandarte eta jaztenan fijo, ez da izer, gertatuko dela, eta ja, ez, bide berri bat hasi bala. Edo, jo que se, ikasturte berri bat, edo urte berri bat. Osea, dia klasiko nadia horiek, ez, behen, zuen gan badago olako zerbait, badakazu olako ritualizaziorik, demorarekin, bide berriekin, hasiera berriekin. Nik igual, pijama eta izarak garbitzean, no? Osea, izara garbiak. Bale, hori da hasiera berri bat. Bai. Ez dakiz ematero, inoiz ez dakizu ematero dan, baina, zatu momentu batean, ja, gaur da, dutxatu, pijama garbitu eta izara garbitu eta oean sartu zaren, zatu zu, beste persona naiz, ez dauka trastorno metalik ja, gela ordenatuta dago, pixkat hori, edo erropan udatik negura eta negutik udarako aldaketa erropena. Vale. Nik ez dakit oso argi, osea, bai, eta ez dakit
simplicidade hori ikusten diodan, bai, eske asko errepikatuko dut, nik ikusten dena da, bai, ba, oin gauza txikiak, ez, igual leno hasiera berriak edo proiektu kutsu bat hartu bertzuten, ez, ba, batian, bueno, hau egingo dut, eta egitura bat dauka honek, eta haina, bueno, pues, honekin hasiko naiz, ikusiko dugu. Eta hortik ere beste ilusio batekin hasten dut, igual ez dudalako konektatzen ez, ongi egin behar izate horrekin edo ez duten beste lotzen. Bai. Ze ondo zama horretatik kendu izana. Ze ondo zama horretatik kendu izana. Bueltatuko da, nasa. Dana, bueltaz. Evidentemente, bai. Ni oso ritualtzalea naiz, eta gaina laguntzen diate astrenek, así que, bai, naiz persona hori maite dituna gaztelena. Ja, nik hori jai dauketelako. Gure asteak, bertxotan, niretzat astea azten da, ostegun, ostiral larun bat, domeka, eta astelena da jai, erosketak egiteko, eta kozinatut. The chill. Ze ondo. Vale, ikarri guzu goza bat, igual, etzan oso ondo akordatzen, baina, ikarri guzu, aspaldi pasatako kontu bat lotzen dut ni bideo berriekin, eta aizuzen 2008ko pandemia zari naiz. 2008ko martxoa, obligatu bai, kokatu zirudin bide berri bat zabaltzeko aukera ekarri zezakela, ez? Hau da, orduko hartan aipatzen zuen zerbait, nerea, ETV bateko programa batean. Bai, konstienteago urtetan badugu gauza batzuetaz, konformauko nitzake. Konstienteago gure bizitzan zer nahi dugun eta zelan nahi dugun jokatu. Ikusten datana dela oso efimeroa, ez badago burdinaz eta makinaz eginda, ez? Gure bizitza, oso kultura. Oso erretze bapura uleike, virus txiki batek zure programa osauko dana airean jarriko leukara, jote ginen pertsona danok, de repente geldi geratu gara eta airean geratu gara. Orduan, zer nahi dugu bizitzan gurekin, ze jokabide nahi dugu, ze persona eta zer nahi dugu egin, zein dago txarto, fijau, hortaz konturatzen baga, eta uste dut, persona batzuk, agian, bai, horrekin urtengo dugu, eta ez dakit, eta igual birurte barru, estingidu da bertzularitza, eta estingidu da, Ostia, pasaia la urte terdi ordutik, mediga gutxira urte beteko ditu guztionek. Zer antzungo zenuk orain bide berri bat izan zen guzti hori? Zaize ikaspenatera ditun orduko hartatik, edo zea orain optimistagoa ala pesimistagoa? Bertxoritza ez da estingitu, esan dezakegu, ondo. Berba da optimistagoa, naiz ez dakit, egia esan, nire aspaldiko berba horietan entzun ditut, denon berbak bezala, ez hobeak irtengo gara, ez dakit zer, ez dut uste hobeak irten garenik zehazki, uste dut soluzio individualak bilatu ditugula batez ere, baina ez guztiz, hau da, esango nuke gauza batzuen gaineko kontzientzia be hartu dugula, sumatze dut laguntasunaren aldarria indartu dala, zaintzaren aldarria indartu dala, gero ez dakit praktikara esaten zenbateraino, ez? Gauzatu diran gauzak. Ez dakit esaten, gauz, hori moten dugu, Gerra Mundialan atarian gaudela berriro, orduan, ez dakit hobeto gauden. Niri, itolarri handien ematen diana da, ez dakit zuei, sentitzen dudala, garai hau dela edo entzuten dugula, bidegurutzea dela gauza guztiena. Osa, bidegurutzea da klima aldaketarena, bidegurutzea da euskararena, bidegurutzea da krisi sozial guztienak, mundu gerrarena ez dakiz zer, eta ez dakigula zer egin, ez? Tebol gizakiarengan eta sistemarengan dagoela, bueno, jarraitu alba da pixkaten gehiago berdin, segiko dugu eta aber noiz, ez? Orduan, ez dakit nola kudeatu frustrazio hori. Zaten, orain edo inoiz ez da, bale, oskortu bengo naiz, ez dakit zer egin. Ez dakit zer egin, nola antolatu, nola imaginatu gauza hobeak. Nik garai honetara jotzen dut, pandemia garaian iguatzen izasko Rozalenek idatzizun kanta bat, abesen jauladas eta zela justo ez, ikastean inguruan ez dakit zerbait zertu oztukio, Rozalenek berak ere esantzula, ez dugu lertu, kostatu zaigu, usten una bino gehiago, osea, nik bai gogoratzen dut pixkat, esperantza, gauza batzutan evidentemente, aberretzian ilusioain 3 hilabete zetxien egotia entzerratuta, bino bai zeuden ez, gauza batzuk igual baten ikusi genula naturak berriro hartzen zula, ez? Bere lekua, sortu zila sareak, ez? Bizilagun artean, ez dakize, bakize, eta erabat ados esantzunakin, ez? Osea, askotan gero, peruzera behintzat, ez? Irten bideak individualak topatu ditugu gehiago. Eta oaingo egoera nik oso polarizatua, ez dakitena, bai, osea, bideo, ez dut inoizola pentsatu zuko entxe bertan esantzun bezala, osea, dena bide gurutze batean nengo bagina bezala, bino bai da
bai, sensazio bat pixkat, enuke esango positiboa, berezik. Ez, baina inoiz ez da positiboan. Munduari begira jartzen zaren betea ilun xamarra, ez? Nik galdera horri erantzunez, komo nola ikusten guk, nik usten dut garai horretan instalatu zela ideia bat gu guztien buruetan eta esperientziala dena da. Konturatu ginela edo sinistu ahal izan gerula dena egun batetik beste aldatu daitekela. Eta hori dakigu esperientziagatik. Hau da, ni horatzen ez neola lanean egun batean, eta ematen zu katxondeitu bat asonto guztiak ez daizer, tal, biharrengo dena itxita ez daizer, eta de repente dena zegoen itxita, de repente. Eta karretera zegoen utxak, eta farreka zegoen utxak, eta benezia de repente bete zen ez arraiz. Hortaz, esperientzia hori da superindartsua. Konturatzearena egun batean bestera, dena aldatu daitekela, eta ez dela zertan izan virus bat ezagita izan, eta ez dela gugeu aldatu ezagitenak hori ez. Ojala gugeu izate eta ez hirugarren mundu gerra. Baina esperientzia horren nahi, hostia, hori izan zen pila bat. Etxo momentuan egon, oso unkitua honekin zen, bizigea jendarte batean, sistema batean zeinak, esaten dizumen da berriro gauzako ladia ezin di aldatu. Eta aldatu zen. Eta horrek ematen indar bat, inkreibila. Karo, nolengo dugu, guk hori sortzeko, ez, intentzio batekin. Baina emantzun hori, eta nahi horrek kriston itxaropena sortzen dit. Egidaso gara iluna izitugula, eta zokin oso bat nator. Baina nizuarezko esperantza sortzen dit horrek. En plan, ez jende, osea, goazen bitaten zu txiki asko piztea, goazen bastoi asko piztera, eta batean torriko da mutua zeitan, dena aldatuko den. Ojala. Bai. Eta baira pixka bateko bastoien energia, ez? Osa, itzein dugun honetaz, osea, dena potentzialidadea hor dago, ez? Eta kontua da gehiago, nola indezakego ez izateko salbesekien pueda bat, baizik eta ez, hortikan sareak sortzeko batzuk aipatu dituzun gauzak ez, beste laguntasuna, beste eredu batzuk, nola ez, kolektibizatu. Nola bizi, elkarrekin nola elkar bizi etxeetan, nola, gauza asko beltza pentsatzen azken urteetan. Eske gauza pila dorduna, como... Osea, esa dizete, mezu iluna datoz, baina argi asko ikusten dut inguruan, eta horrek ere pizten dit, gogoa, grina, pasioa, ezagite. Da preste egon behar da baita ere, momentu klabea iristen denerako, egitura txiki hauek eta zu txiki hauek piztuta egotea, ez? Ez ustea izaltzen, nahiz da batzutan dirudien, alperrik dela, edo ez doala inora, ez eutxi, ze igual, momentu klabetan sare horiek egotea, baina bai, baikorrak izan bergara, ze bestela ez daukagu beste aukerarik, ez? Eta netzago bi klabe, botaituzu dela lagun arteko, ez? Lagun arteren aldarria eta zaintzaren kontua, oso usten dut hortik handatorrela, zu txiki hor ditugula eta horiek biziri mantenduko ditugula. Sentsazioa daukat. Ojalá, baina pandemiaz geroztik nire inguruan edana eskontzak, etxe erosketak, eta horrelako gauzak gertatu dira masiboki ordan zaten. Bueno, ez dakit. Baina, gure ilusio mantentzen. Gure ilusio. Gure ilusio mantentzen dugu. Nerea, ukarara helu da, eta taloni ukara emateko, nahiko nizuk eskatu abesti bat. Ze proposatuko zen euke? Atzo bertan deskubritu nuen abesti bat. Berroa da abestiak ez dauka zer ikusirik gaiarekin, baina bai serieak, eta da Los Años Nuevos, ez dakite ikusten ari zarete. Movistar Plusen dago, nik ez daukat, baina nire amaren etxean dago. Eta orduan, ez dut amaitu seria, bere amaren anoan ero ikusten dut, ataltxo bat. Eta asko gustatu zait, eta justu han kantu bat agertu zen atzoko kapituluan, eta da, ez dakit frantsesez, baina Dali da, uste dut dela kantantea, eta ez dakit, izaten frantsesez, baina bueno, kontua da, holtzan hiltzea nahiko lukela berak, eta zerrendatzen du, jendeak nola hil nahiko lukeen, oean, euripean, ez dakit zerra, bera nahiko lukela holtzan hil eta fokuekin, eta sumatu nuen zela kantu bat, ezagit, nire artistakide denentzat, eta denei bialduko nik ekena esaten, elkarrekin hilko gara holtzan, nola, foku azpian. Bai, proposamen, bai. Oso suzkoa. Oso tope da, oso pasionala, oso honekin goaz, nerea, mila esker. Super motzain zaigu. Bai, oso motzain zaigu. Neba zu beste karta bat, horreguan deitu behar. Saio berezi dingo dugu, nire berzabal bi, zuzenean. Eskerrik asko eta horrengo arte. Mais ne viens pas quand je serai seul, quand le rideau un jour tombera. Je veux qu'il tombe
derrière moi. Viens, mais ne viens pas quand je serai seul. Moi qui ai tout choisi dans ma vie, je veux choisir ma mort aussi. Il y a ceux qui veulent mourir